Egia da nik egiten dedan hautaketa hori beste sailetako pelikulen hau, ba, nahiko anitza izatea saiatzen naizela. Orduan hor aurretik badago lan bat pixkat denetatik ikusteko. Butakako ikuspuntutik, Uxue Arteluzen kritika. Horrek asko laguntzen dit gero ikusteko ba, sail bakoitzak zer eskaintzen duen. Uste eta urten izan dela lehenengo aldia kontuatu naizela ze ondo banatu dauden sailak, oza, zergatik diran sail hori izen horrekin eta zentzu horrekin, eta ze ondo biltzen dituzten bertan dauzkaten pelikulak. Eta orduan ikusi dut pelikula ba, danetatik beti bezala. Batzuekin asko disfrutatu dut, beste batzuekin gertatu zait asko disfrutatzen hasi naizela, eta iritsi dela momentu bat, pixkat filma estropeatu duten kontuak azaltzen direla. Eta uste dut urtero sentsazio berdina daukadala, baina nik uste azpimarratzekoa dela zuzendari berriak sailean dagoen nivela edo maila. Gehienetan izaten dira edo lehenengo luzemetraiak edo bigarrenak. Eta gehien bat ikusten ditudan sailak izaten dira zuzendari berriak eta perlak. Eta egia da egian perlekin kritikoagoa naizela, edo agian aurreritzi gehiago dauzkat eta gehiago espero dut. Baina gehienetan, askoz, ez dakit, indartxoagoa edo bai, kalitate aldetikan anitzagoa edo iruditzen zait zuzendari berriak saila, eta urtzen ere berdina izan da. Ikusitudan pelikuletatikan ikuste gehien gozatu ditudanak zuzendari berrian sailan zeuden. Eta perlek gehienetan ez dute nik eskatzen didan maila edo betetzen. Egia da beste maila batetikan hasten naizela kontatzen. Bueno, leheno esan dedan guztia pixkat hautsiz, gehien gozatu dedana perla saietako pelikula bat da. Baina, bueno, Koreedaren filma izan galtzateke, Broker, asko disfrutatu nuen, gaina lehenengo egunean esango nuke izan zela, zinemaldiaren lehenengo egunean. Egia da, egunak aurrera egin nala ere nekean abaritzen dela, eta agian horrek ere eragina duela, ez? Nola hartzen ditugun filmak. Maria Elorzaren A los libros y a las mujeres canto ere asko gozatu dut. Eta gero badaude beste film batzuk, esango nukela gozatu dedala arnaz hartzeko une bat izan direlako. Agian ez daukate olako mezu haundirik edo asmo haundirik pelikula bezala, baino nik asko gozatu ditut eman didaterako atxeden bat. Horremeste film artean pixkat horrelako zerbait ere behar delako. Zoniragu behar dena? Boa, nungo eziko. Ani, ue, uri kajok joehengel bangiago gure?